Ongi etorri, hemen gaude beste behin Oizmendi Telebistan eta gaur tertulia berezia daukagu, gaur urteko balorazioa egingo dugu eta hemen dekote Anuar Gomez nigaz balorazioa egiteko ez da, batez be, urtien zier hainbat talde, hainbat jokalari eta urdaibatar askok, kirolari askok, zenbait gauza egin dituelako kirol arloan, bakoitzak bere kirolean, eta sekulakoa izan da ez da, urtea, balorazio bat olan apurtxu bat orokorrean ze balorazio egingo zeinke zeuke Anuar urte honetan zehar urdaibaitarrak indabiena gaz. Nik endika 10 bat denotxon jarriko zazkenean, estropezu pare bat aukidugu zorbidien, baina bai nota oso ona emongo notxon aurtongo denboraldi seria lan ulertute, igual sortxikoa edo bai, azkenien urdaibeko talde guztizek, edo, organizazio guztizek, emaitz oso onak lortu da behalan modu global baten ebalueta, eta batez beha, oso pozik, Jauregizar eta Unairen debutegaz, Maite Zubietan rolagaz atletiken, eta batez beha, errege kopa horregaz, ez da, entika, azkenien ontzako kristolako izen da, eta gero hor bidien bebai, Gernika Sportingen exitoa, zelako merito oki da ben hori, endika, alan apurtxu bete modu global baten, nire ustez highlightek horrek izen die, ez da? Horrek izen die, eta gero ezin dugu aztu Bermio playoffetara klasifikatu zala, kasi lortu da bila, pena handiz izen zala, eta gero, bestalde batetik, Gernikak ez dugu lain urteo berena, baina aran dabe, bigarren resmaian geratu dela. Hainbat gauza dekogu azaltzeko da komentatzeko, eta batez be, balorazio eta analizi egiteko, ez da, beti ditzen dugune, hemen Oizmendi tertulia honetan, ez da, Anuar Gomezek eta nik, beraz, hasiko gara apurtxu bat, apurka, zelan joan dizen, klub guztiak, urte guztian zehar, ez da, hasiko gara atletik egaz, batez be, ikusita denboraldize sekulako izen dela atletik klubentzat, eta gaur egon dizela gure urdaibaitarrak, esan dozun bezala, Maite Zubieta oso ondo aritu dela, eta gero bebai Jauregizar eta Unai Gomez, lehenengo urtia dela, Unai Gomezeko orain dela urte bat bebai jokatu zuen zertxo bait, baina ikusi da, bi bermiotarrak sekulakoa izan dela, eta bermio egon dela eurekaz, topera da, ikusi izan bebai, inkluso Unai Gomezek sekulako partiden bala, nola ez, finalien bebai, eta azkenin irabazi zara, ez da, horregaz hasiko gara apurtxu bet, Anuar, zer suposatu ban atletikeko final horrek, ez da, eta zer suposatu ban batez ere Urdaibai irentzako bertan 3 jokalari konzielako. Nika kristolako impactoa, ez da, arlo guztizetan, zentsu guztizetan, azkenien 40 urte asko die, titulu bat irabazi barik, titulu bat, superkopi irabazi genduen, baina egize da titulu handi bat, 40 urtetan egon garela irabazi barik, oingoan denboraldi historiko bat burutu dugu atletikek, ez bakarrik errege kopan, ligan bebai, endika 5. Championsa lastan dute, azkenengo momentu arte, egize da azkenengo jardunaldizetan, errege kopan exito hori dalata, apurtxu bete ligako etxeko lanak alde batera itzi zen dugu zela partidu batzutan, eta horrek Championserako bilete hori kosteizeaku, baina egize da, zuk aurreratu dozule, zentika, nik batez be Unai Gomezen impactu egaz geratuko nintzen, ez da? Zelan sartu da aurton, egize da, debute aldez aurretik egin joki bala, baina aurton esan gehinke bere konsagrazio urtia izan dela lehenengo taldien, Ernesto Valverden planatan oso ondo, oso egoki kuadre dauen jokalari bat dela, azkenien esfortzue, sakrifizizoa, dana emoten daben jokalari ze da, azkenien bebai posizioz berdinetan jolastu izan dugu eta beti nota hon bat emoten, batez be, final horretan bebai, zelan revoluzione ban partidue, azkenien atletikek emote ban, energi bako geratu izan zela tramu baten, finale horretan, eta Unai Gomezek apurtxu bet reaktibo bazen bere ekidiek, reaktibo ban atletik, eta nire ustez apurtxu bat horrek be erakusten dau zelako impacto oki daben jokalari honek atletiken. Komente duzu, ez da Unai Gomez, ez da, batez be, zentratuko gara apurtxu bat, urtien egin deusen partiduekaz, zenbat partidu jolastu duen titular, eta gero danak joango gara apurtxu bet komentetan, ez da. Unai Gomezen kasuen, komente dozule sekulako urti egin duela, nahiz eta titular zelan jolastuko dudanatan, ez da, baina azkenien hor bestak beste Sanzet, ez da, bere postuan, Unai Gomez bigarren moduen dau, baina, alan dabe, 35 partidu jokatu deuz, ia danak, ez da, apurtxu bat jokatu duz ia danak, 3 partidu kendute, eta 9 jokatu duz titular moduen, batez ere azken jardunalditakoak izan die, ez da, 9 horrek. Komente apurtxu bete Unai Gomez zelan ikusi duzu titular jolastu duguenien, eta ez duguenien jolastu,
Eta gero bai, esati bai 867 minutu jokatu dituela eta 2 gol sartu deuzela Unai Gomezek. Batez be, akordizoan nire ustez atletik zale guztizok, aukiko gu hori Kadizen kontrako gol hori ez da buruz sartu bana, zelairatu bezain beste. Las Palmas izen. Las Palmas en kontra pakatu bai, Las Palmas en kontra, kristolako gola. Bai. Eta gainera zelako partidu endika, atasketa, Unai Gomez zelairatu zuen, partidu revoluzione ban, beti zen da belez, eta kristolako jokalari zatize, ez da? Azken minutuan. Egize da, bere impactue bigarren zatizen apurtxu bet gehiago igertzen dela, ze lehen komente dugulez, ez da? Presiñoan oso ondo utetan da ben jokalari zedalako, eta titular moduen beste gauza batzuk emonte zaitxuz, ez da? Egize da, Sanzetek denboraldiko momentu baten lezino pare bat aukie bazela, egize da, momenturen baten eze bala emon bere nivelik altuena, eta Unai Gomezek errelebue oso ondo hartutxon. Partidu askotan egalera jauzitze, batez be Iñaki Williams kanpoan egondanien beren gerren rekambio moduen urtetan, orduen, komodin moduen Valverdentzako impactu oso ona aukide ben jokalari izen da, eta hor ikusten da, ez da, islatute, egize da, partiduek, 35 zifra oso potentia dela gainera lehenengo urtia izeteko alan modu ja finko baten, lehenengo taldien, ze endikak esan da belez, ja debute aldez aurretik egin jauki deu, baina bai bere konsagraziozko urte honetan, 35 partidu jolaztien nire ustez, zifra handize da, zifra potentie, baina egize da, titular moduen bederatzi partidutan jolastu da bela, baina, klaro, nire ustez dana balore bida, ez da, bere postu naturalien Sanzeteko aurretik, eta Sanzetek globalki baloreu eskero, kristolako urtien jau, Atletikek modu orokor baten kristolako urtien jau, eta nire ustez oso positiboki edo nota oso ona emon bierdotxagu Unai Gomezen esfortzu eri eta partizipazio honeri, parte hartze honeri, jakinje, Atletik zelan etordan, jakinje zein egondan bere postuen titular moduen, eta jakinje atzetik bebai, zer datorren ez da, azkenien jokalari asko dekoguz, fitxaje berri asko bebai, eta nire ustez horrek kantu guztizek entzuten dizenak denboraldi baten zier, afektitzen da bebai, ez da, untxe bebai, dino iguala, Aimar Orroz fitxaleikela osasunatik, postu bardinen jolasten da ben jokalari ze, generalien, mediapunta, erdilari moduen, gitzu gara bera Unai Gomezen postu horretan. Orduen, datorren urtera begire, endika, nire ustez politxo ongo da kompetentzi, edo barne kompetentzi hori. Denboraldize oso ondo hasiko da abuztuen, 3 partidu egongo die, así que, horre ikusko gu ez da batez be bigarren jardunaldi hori Bartzelonan kontra izango dela abuztuen, eta horre denboraldi itxela izango da esan dozun bezala, eta atleti berri bat eukiko dugu, eta Unai Gomez horre egongo da. Gero, komente behar dugu Unai Gomezek kopan jokatu deuzela, ez dugu komente, 8 partidu jokatu deuz, eta 2 titular moduan. Hemen gitxio jolastu dugu, 67 minutu eta ez deuz hartu golik, baina behintzat parte hartu dugu, eta lehen esan dugun moduen kopako final horretan sekulako partida edo minutua jokatu zituen, ezta? Batez be, azken minutuetan eta gero gainera, 5. penaltia goratuko dugu, bera izen zela botateko. Azkenien ez bota, esan falta izen. Zorionez, ezta? Zorionez, azkenien tensiñozko partidu izen zan, baina egize da bai. Azkenien nire ustez, askotan golan inguruen baloretan dugu jokalari baten denboraldize, ezta? Eta nire ustez hori askotan ez da izeten egokizena, ze partidu ikusin bierdi, jokalari bakotxak bere toke edo zeuser espeziala aporteta esotaldi eri, ezta? Eta nire ustez kasunetan, Unai Gomezek utxune asko, espazio asko zabaltzen deuzela izen, presiñoari esker, asko kompliketan deu, ezta? Etxaizen jokoa, eta horrek bebai, Atletiken planteamendu honeri, kristolako mesedi eitzen dutxo, ezta? Ze azkenien oso goizen presionetan daben taldie da Ernesto Valverden sistema hau, edo talde hau, eta Unai Gomezeri esker, batez bigarren unidade moduen urtetan danien, bigarren zatizetan, biriki barrizek emotetxoz taldieri, ezta? Inar barritu itzen dut taldie. Eta hori kristolakoa da, kopan egizan dika minutu gitxeo izen dizela, ze, kopan beti rotazioa zabalago izaten da, batez belenengo partiduetan, horrek maila baju hauko etxaizen kontra jolazten dozu zen partidu horretan, eta bier bada horretan ikusten da islatute partizipazio falta hori. Komente behar dugu, Unai Gomez komente behar dugu beste bermeotarra bai, Mikel Jauregizar, baina harina Asier Villalibre arituko gara, Asier Villalibre, hain zuzen badeko surtiek Atletiken,
bera izan da lehenengo urtegitarra azken aldian sartu dana, eta oin 3 dauz, guri nahiko erakusgarri da guretzako, ezta? Batez urtegitariko agentie atletik baten egotien ez da erresa, da ikusi da historian zehar. Gogoratu behar dugu, ezta? Rafa Iriondo, Mauri, horrek izan di urtegitarrako regondi zenak, historikoak, incluso Richie Arrien, Danatarik eta Enbia Libre, Unai Gomez, Jauregizar, Bermeotaren bat bai egon da hor Ariña, Aitor Ramos eta gogoratzen dut nik, ja bada, denporatxue da. Bermiotarako regondia bai eta urtegitarrako bai historian zehar, ezta? Baina oin nik uste dut 3 dauzela da, eta ez dizela egon, igual historian 3 batera, ezta? Ez da errezazati bai. Ez dakit zer gertatuko da, baina, Asier Villa Libre gase joango gara, urtean zigarrin duguena gase komenteko dugu, berak ligan 18 partidu jokatu duzela esan behar dugu, bakarrik 4 partidu jolastu duzela titular moduen, nik uste dut berantzain dugula, ezta? Azken urtietan berantzain dugu, hain urti ez da izen berantzako onena, ezta? Eta, 2 gol sartu dugu bintzat, eta 503 minutu jokatu dugu, 2 gol sartu dugu, gogoratzen dut horre bata Kadizen kontra izan zala buruz, eta bestea berdinketa bat lortu zuela, ezta? Ez naz goratzen oin Sevilla edo Valencia edo lakoren bat izan zen, baina, Villa Libre, 2 gol sartu dugu, eta, nik uste dut orokorrien esan behar dugule, Villa Libre, bajatu indala, ezta, urte honetan. Esan duzuen ari hor erratu naz, Kadiz eta Las Palmasen altien horregaitzik, Villa Libre eta Unai Gomezegaz, baina hendik, apurtzu bete alan izen bat edo izenburu bat emotiaren hori, titular bat emotiaren hori, apurtzu bet expediente X izen da, ezta, Villa Librena, segizea denboraldize ondoaz izala, titular moduen bai jolasten Atletiken, eta barne kompetentzia horretan Guruzetagaz galtzen urten da Gernikako Bufaloa. Penia izen da, ze batez Errege Kopan kristolako papelain jeu, 6 gol, pitxitzi zen artien geratu da Abdon Pratzegaz batera, eta pertsonalki, penan dizen bosten, ez da, final horretan minitzurik ez jolazti ez, azkenien nire ustez merezimendu guztizek, bazen Asierrek final horretan bentset, bere izena idatzitzek geratzi harren, baina... Izena idatzit daun nik uste dut Superkupan inbanagaz, bai. Azken minutu sartxe gola eta azkenien kopi irabazteko izan, azkenien gero, bai. Baina penia da hendika, penia da gauzak holan izen bierra, azkenien danak emoten dugu Atletikek itziko da belaia Villa Librek, kamino guztizek horretara daroi, baina egizabe bai balorein birdo gule, ez da, Villa Librek einiko lana. Urdaibaitaren atie zabaldu dugu Asierrek, eta tamalez, emoten dugu lehen esan dotelez, taldia itziko da bela, Alavés, Leganés, Ordabiz talde pare bat beren pentsuen, ia ze pasetan dan. Nire ustez autorren urtera begire leku euko ban, ze irutxapelketa die, delanteru printzipioz puro bakarra dekogu, bederatzi bakarra, Guruzeta, egize da jalo kalda bera jolastu bederatzi postuen bebai, baina printzipioz, Atletiken joko estilorako bederatzi puru bategaz, referente bategaz jolastiek mesedan dize botetxo, eta Villa Libren datuetan ikusten da islatute, ez da? Jolastu daen bakoitzien nivela emon deu, eta golak sartu deuz, eta azkenien horri ikusten da, ez da, kopan, endikazuk esan duzulez, 3 partidu titular bakarrik, 6 gol, egize da, 6 partidu jolastu da bezala, baina... Batez erre kopan 6 gol sartu duzela hori, eta gainera pitxitxe izen dela. Pitxitxe izen da, bai. Hori zanguratxu da, jentiek nik uste baloratu dugula, ez da, Villa Libren papela hor erre kopan, azkenien 6 gol sartxia eta Ibarrari horre 2 golazoak sartxia, sekulako izan zen, ez da. 354 minutu jokatu ebazen erre kopan, gure erre kopa izango dana, ez da, batez ere guk gaztetxoa gara eta bakarrik baten ikusi dugu lehenengo kopi, irabaztea zer da, ez da. Villa Libre behitxu pitxitxi izan da, ez da, nahiz eta ez jokatu hainbeste, pitxitxi izetera heldu da. Baina peni hor geratu jako ez, tantik azkenien finalin jolastu ezkero kasualia desalan zentro lateran baten gol bat sartuko baban, pitxitxe izango zen berapakarrik, zentzu momentuen partekatuteteko Abdon Pratzegaz, da hori da penie, ez da geratzen jakun penie. Gero, orokorrien analizeu ezkero, endika, 8 gol die denboraldi baten, delanteru batentzako nire ustez zifrak. Nahiko hona die, gitxienez, taldien mantentzeko, baina hor gero bebai, sartuko da jokalari zen beran ambizinoa, logikoki. Eta zelan geratzen da plantilla hori, ez da, bai. Eta logikoki endika jokalari bateku da bena da jolastu, aurton,
praktikamente Valverden konfiantzarik ez dago. Eta egize da, neguko merkatuen aukerak eukie bazela taldetik urtetako da Valverdek ez totxo nitzi urtetan. Azkenien gauz asko ez die ondo ulertzen, batez be azkenengo partidotan beba Iñaki Williams lesioneta egondala, Gurutzeta lesioneta egondala, eta Iñaki jarri deu bederatzi moduen, Villalibre zelairatu biherrien ez da. Da hori neuribe pertsonalki pena handi zemozte, ze ligako azkenengo partidu horretan ja jakin Championsa urrun egondala, sari moduen bentsetua erregeko panen jaben papela sarituteko, aldotxon hori emon, ez da, Villalibrerita ez da izen holan. Bueno, ez dakit zer gertatuko da, baina, ikusi da gainera Raul García badu alabe bai, ez dakit zer gertatuko da Villalibre-gaz. Baina jakin badakigun ikuste dut, Mikel Jauregizar geratuko dela, ez da, beste urte bat, ez dakigu zelako papera eukiko duen, baina behintzat, hor egon alda, ez da, ikusteko dago, ez da, baina, komente behar dugu balorazio bai Mikel Jauregizarrena, azken urtean egin duen balorazioa zelako izan den, eta Mikel Jauregizarrek ez du jolastu asko Atletikegaz, jolastu askoz gehiago Bilbao Atletikegaz, eta nahiko ondo indegu, gainera Bilbao Atletik bai igo da, urrengo mailara igo da, izuzen ere lehenengo ref mailara, hori nabarmentzekoa da, eta nabarmentzekoa da Carlos Gurpeik ez duela jarraituko, nahiz eta igo, eta hori Mikel Jauregizarrek erdialdean nahiko ondo jokatzen duela, demostratu izan mezen sartu zanean azken aurreko partidan, sekulako minutua jokatu zituela, baina ez dugu egin asko, ez dugu jokatu asko, ze beste batzuk egon die, egon da Herrera, egon da Dani García, inkluso bera aurretik, orduan hori, 7 partidu jokatu dituela esatea, eta bakarrik baten jokatu dela titular, hori asko horatzen zein izan zen, baina bakarrik baten jokatu dugu, eta 145 minutu jokatu dauz demoraldi guztian zehar. Bai, hendik, azkenien errelebo generazionala bagabiz preparetan gitzinak aletiken, bidie lehuntzen dabil Mikel Jauregizarrentzako. Egize da urton, erdibidien ibili dela, ez da, lehenengo talde eta bigarren taldien artien, protagonismo handiz haue bai, Bilbao Atletiken aukida bela, baina, kasuek kasu, bere protagonismo parte txuet bentzet aukideu lehenengo taldeko konbokatorizetan, deialdizetan, ez da horren beste jolastu segaitzik, nire ustez kasualidades posizio hori, Atletiken aurton oso beteta egon da, zuk esan dozul ez da, Ander Herrera, baina gero bai horretara gitzu bitzagu Mikel Vesga, Dani García, Beñat Prados, Raul García kasuren baten bai aldau jolastu erdilari moduen. Orduan kompetentzia handiz egon da, ez da, Ruiz de Galarreta, eta batez be titularranak, izen dizenak lezeniorik ez da nien egon, Prados eta Ruiz de Galarreta izen die titularranak, eta, klaro, ez da erreza, ez da, doble pivote hori apurtzie, ordune nire ustez horizontzeko da bai Mikel Jauregizarrek aukida bezen partiduek, eta ina bene papela, ze ez da perreza, Atletik honetan postu beti irabaztie, are gehiago, datorren urtera begire nik ordeko tinkognita hori zabaldute, lehen komente dugulez, Unai Gomezen kasuen, bai, Aimar Oroz, fitxetan badan, azkenien posizio bizetan jolazten dugu bai Aimar Orozek, edo media punta edo erdilari moduen. Orduen aldaizen kaltegarrize edo bai Unai Gomezentzako edo bai Jauregizarrentzako, baina diamante berri bat dugu horre lezaman endika, nire ustez Bermiotarrak eta Urdaibaitar guztizok oso posik egon bier gara lehenengo horren beste Urdaibaitar okitziarren Atletiken, eta bigarrenez, alako nivela emoten, ez da? Ze Jauregizarrek jolastu da benien, ikeragarri egin jau, eta nire ustez datorren urtera begire, sarri zau ikusiko dugu jolasten. Eta nabarmentzeko da, bai, bi bermeotarrak direla, kornerrak atate den da bianak, ez da? Bai, Unai Gomezek eta bai Jauregizarrek, partekatu zor Berenguer eta Nico Williams egaz, zelako bi jokalari esan dute zen oin, betxu bi bermeotarrak hortxe dauz, ez da makala, kornerrak eta eurek atati eta falta bai, ezta? Azkenien ordeko guz Bermiotarrak topera bai, Atletiken. Eta bai, komente behar dugu, nesken taldea bai, ezta? Hor egon dela topera bai, azken unera arte ez dugu jakin Championsera sartuko zan ala ez, gero Champions League eriburuz bai berbain behar dugu, Zedamari egurrolaren partiduak bai komenta behar dugu, Olympique de Lyonegaz, baina hasiko gara lehenengo Maite Zubietagaz, bere papera hone izan dagoen urtean, oso gaztea da, trebea eta ikusten da
oso ondo posizionatzen dela, zelaian, ez da, lezaman, eta bueno, batez be, gupe bai, genule, azkenien, elkarrizketa bat, ez da, eta ikusgai dekiela bai esmen telebistan nahi da bienak. Eta komentatzea hori, 235 minutu jokatu deuzela Maite Zubietak, Busto Iritarrak, asistentzia bat egin deuela, 26 partidu jokatuta, eta 22 egin deuzela titular moduan, hasi que esango behinke titularra izan dela Maite Zubieta denboraldian zehar. Bai, hendik alan da, erdikanpo oso ondo hartzen da bene jokalari da Maite, esan dozulez, berton ikusgai eukiko dozue Oizmendi Telebistako egunien egin genduen elkarrizketa hori oso interesgarri ze, Maitek alan ebaluazio global bat eitzen deu, ez bakarrik urte honena, baina pausu guztizek, ez da, bere karrera honetan eman duzen pausu guztizen balorazioa eitzen dozku hor. Inkluso Espainiako selekzioan dagoela, bai. Espainiako selekzioa gaz, balorazioa gainera, txapelketa asko irabazitxe Espainia gaz, bai, orduan, irabaz leizetie badakizen jokalari da Maite, eta urte honen dika horretan zenbakizetan ikusten da izdatute zelako garrantzi zeuki da bene David Aznarren eskematan, egize da, igez debute bala Iraia Iturregi gaz, baina urton, apurtxu bet, Unai Gomez egaz ikusi dugun transizio gozo hori, Maite Zubietan bebai erundeu, ze ja konfirmazio bada, ez da, promesa batetik, konfirmazio izetera pase da Maite, David Aznarrentzako indiskutible izendan jokalari ze, horrek titular moduen ez da bezen jolastu partiduek, orokorrien izen da lesinotik urteniko partiduek izan dizelako, justo lesinotik urten eta urrengo partidu bizek itxi gora bera, baina maili gaz batera, zentrala gaz batera, minitxu gehizen jolastu da bezen jokalari izen da Maite Zubieta, azkenengo partiduetan bebai, Sevillan kontrako hori kendute, ez dugu jolastu, justo guk elkarrizketik egin duen lesion eta egoan Barçan kontra lesio bat, golpe bat jaso ebalako, eta hori kenduten dika, beste dana jolastu deu, seguridad handize emoten erdikan porretan, gainera Atletikek aurton falta nagusi bat aukideu, Irene Ogiza, kapitainetariko bat, lesion eta egon da Luzaroan, eta jolastu da binen batera, bai Irene eta bai Maitek, doble pivote oso sendoa, lortu dabe sortzie, euren bizen artien, eta endika, azkenien, kristolako altxorra dekogu Maite Gazor, ez bakarrik Atletiken, Urdaibaien, ze endika oso gaztie da ondino Maite, eta ja ate handitzik sartu da taldien, aurton, esan dozulez, Championsa lastanduin jau bebai nesken Atletik hau, Leoionek Championsa lastandu dabe, azkenengo jardunaldizetar arte praktikamente bizirik egon die Championseko playoffak lortzeko, ze azkenien hori azpimarratu inbier dugu, 3. postuek Championseko playoffetarako zailkatzen zaitxu, ez da zailkapen zuzena, baina amets bat izango zan, ez da, danantzako Atletik horri guztie, brote berdie badeko guz, eta proiektu hau, jarraipen bat erango deuz, David Aznarrek renovein jau, eta ikusteko dauia fitxajeren bat heltzen badan bebai Atletikera, pare bat hasi die hor ingurutik sonetan ez dandika, baina ondino ez dago ezer siguru, baina kontuz atorren urtien Atletikek, berton esan gendun denboraldi zeuretik Atletikek askontuz, eta ez tozku defraudeu endika, batez Maite Zubietak eta Atletikek. Bueno, hor, indogu balorazioa bai, Atletikeko balorazio ederra, azkenien bai mutiak eta bai neske, azkenien 5. geratu dire bisek, eta, posik egon bier dabe atletizale guztiak, eta posik egon bierto zube seguruenik zuek bai atletizale zutxuek sarielako eta esarienak bai izango sarielako ze Gusturitarra, Bermiotar biak eta Gernikarra behintzat hor egon dizelako azken denboraldi honetan. Eta, gero beste Urdaibaitar bati buruz bai enbier dugu berbat, Amari Segurrolari buruz, kasu honetan, kristolako denboraldize egin deu bere taldiek eta berak inkluso orain arte demostratu dozkune egin deu bai, eta finalera heldu zen, bere etxean izan da finala Bilbon, eta sekulako giroa bizi izan zen hor, emakumezkoen Champions League hau, nik uste dut historikoenetarikoa izan dela, eta Bilbo topera gonzala, batez Bartzelonako jende hor bildu zela hori bai, baina Olympique de Lyonek bere jendea ekarri zuela Bilbora, eta bertan egon zela Damari Segurrola bai taldean jokatzen gainera eta titular modua jokatzen partida hori, ez da azkenien bi eta huts galdu bien, baina dana mon bien bai Olympique de Lyonekoak.
Bai, hendika, historizeri formie montzagun, ez da, Bilboko final horretan, geuretzako kristolako hori izan, ez da, Urdaibaiko representazioa aukitzie, Championseko final baten, Bilbon, San Mamesen, Gorarte, beteta egon zan zelai horretan, Damari Segurrolak partidu guztize jolastu ban, egize da, Lionek beraukera guki bazela partidu hori irabazteko, brotxe derra izango zan, ez da, amets honetarako, geuretzako bebai guztie, Urdaibaetar bate altzetan, Championseko kopa hori, San Mameseko zerure, Bilboko zerure, kopa horregaz bai egon ginen, programa berezi bat eitzen azte biharina gutxi gora bera, finala baino azte biharina gutxi gora bera, eta egize da, Damarisek bere protagonismoa gero eta handiz haue ukitzen da bilela Olimpik de Lyonen, notabli haue da izaten bere parte hartzie, eta batez, azpimarratxe bai, ligako txapelduna izan dela, formatu barri honetan, zeben dela gitxi barritu izan da Frantziko ligako formatue, aurton ja playoffak egon die, nahiz eta fase regularrien lider destakaue geratu zen zen Olimpik de Lyonek, final bat jolastu giri zeban Championseko finala baino aztebete harin hau, Paris Saint-Germainen kontra izen zen, irabazien ban beste behin, Damari Segurrolak Frantziako liga hori irabazi ban, tamalez, Kopan, berton komente gendun, ez da, Kopa Nazional horretan, justo semifinalatan jauzi ziren, gero Paris Saint-Germainek irabaziniko Frantziko Kopa hori, baina apurtzu bet borroitzue hori zen goztan, ez da? Iguale Frantziko Kopa hori ez irabaztie, Championseko azkenien Samba Perreza, dano gure gendun finala zan, baina, klaro, pena horregaz geratu zen ginen. Eta gero, tamalez ez dugula ikusko, ez da? Damariz Joko Olimpiko horretan, palotxo izan da, bat ez be geuretzako, ez da? Damariz urrunen heltzen nahi dugu ikusi, baina seguru asko hendika datorren urtera begire, inar berritute bolteko dala Damariz, eta exito handitzenak lortuko duzera Olimpik de Lyonegaz. Hori seguru gauz, arrakasta izugarri zen lortu, ja, hain zuzen be, Olimpik de Lyonen jokatzi exito rotundo bat dala esango ginke, eta nik uste dute Damari Segurrolak emakumezkoen futbola errevoluzionatu bai deuela, hemen Urdaibai aldean eta Bizkai osoan inkluso, ezta? Eta, komentatzea oin, hain zuzen be ikusi dugu jokalari guztiak, zelako balorazio egin dugun bai aipatu dugu, eta oin, taldien tartea da, ezta? Hasiko gara zelan ez Amorebietagaz, sekulako errakasta lortu zuela lehen urtean igoten bigarren mailara, baina nola ez, bigarren maila oso zaila da, esan genuen hasieran bai oso zaila izango zela, eta zaila izan da, baina Amorebietak ez du amore eman. Ondo ekarritxe. Ikusi dugu zelan dena eman duen azken unen arte, ez da, batez be, azken partidak irabazten, talde oso on batzun kontra, Levante, Sporting, sekulako... Espainolen kontra bardinketi lortute. Espainolen kontra bardinketa lortuta bai, gero Bibi bat bai enazeko horatzen noren kontra izan zen, baina Bibi geratu ziren Mortilloren 2 gol azken minutuetan, hori bai sekulako da, Amorebietak egitea, eta danak emoten bien, Amorebieta esaten bien, ja, Amorebieta ja lehenengo ref mailako taldea da. Baina ez du amore eman, eta azkenean urtetako egon zan, ezta? Hor egon zan, disputatzen batez be Mirandés, Huesca eta horrelako taldeetan kontra, Alcorconen kontra bai. Eta azkenean ez du lortu, baina hor egon da, ezta? Mirandesen kontrako partida hori izan zen garrantzitsuena da galdu inbien. Bai, handika, hiltzaten monjakon batez be negualdien ja Amorebietari, egize da, berton be komente gendule, ezta? Egoeri esala bape erreza, bape egokize taldientzako, baina berton be bai esan gendun, ezta? Partiduz partidu jun bizala, ametsa ondinoko posibli esala, matematika kontrakoa ez bela esaten, eta gitzinaka, inurri batelez, ezta? Amorebieta juntzan maitzuek lortuten, gitzinaka, esfortzuegaz, lanagaz, konfietan, egin zan lan guzti horretan, eta emaitzek etorten edo heltzen juntzien gitzinaka, pausoz pauso, penie da, ze final batera heldu ginen endika, Mirandesen kontrako final horretara, egize da bai, puntu ekstra bat edukiebela Mirandesekoak azkenien etxien jolaztute. Azkenien esaten da Leskara Okruz izen zen partidu hori, alde batera zinbestera alzan jauzi partidu hori, irabazlien sarize
plazie lortzi esan edo plazie mantentzi esan, eta galtzen banak partidu hori azkenien destentzue jasoko ban, ezta? Ordune partidu baten faktore asko sartzen die jokoan, bai presiñoa, afizioa, momentu deportiboa, nire ustez arlo horretan Amorebietak pausotxu bat aurretik erunban bentajatxu hori, baina egize da batez be Mirandesen alde bai jauzi zan faktore bat ez da bakarrik etxien jolastu bala, baina esperientzize. Bigarren mailan jolastiek emote dutxun esperientzize. Urte asko emon deuz ja Mirandesek bigarren mailan, kurti dute dau, lehia honetan, kurti dute dau partidu honetan, eta azkenien ikusi zen zan, ez da? Handuban, partidu horretan, Amorebietan kontrako horretan. Amorebietari Igerrilakon urduritasun puntu hori, Igerrilakon eroso ezala egon partiduen zier, jakinle jokoan zer egon zan. Kampo joko duzala, bai, igual faktore erabaki jarria izan zan, ez da? Bai, hori beti, penie da indika, edan sapore, ez txarra, zer nire ustez danok egon bigara oso posik, Amorebietak lortu ban erremontada horregaz indikaz azkenien kristolako erremontada izan zan, hiltzat emote jakon, jakinle oso gatz egoala salvazioa, eta praktikamente partidu batera geratu da Amorebieta, ja lastandu egin jau permanentzi hori, baina ez da lortu. Nire ustez oso posik egotekoa izen bida, indika, indan papera, jakinle gainera zerako zailtasunek deko zen taldiek, jakinle ez ala izen inoiz favorito amaile mantentzeko, alan dabe lana, einle, eguneroko entrenamendu guztizek, preparazio guztizek, egunerokotasuna azkenien garrantzitsuena dela. Bai, eta demostre da famili bat dela, danok egin jabela arraun helburu baten bidera, eta atietan geratu gara indika, palo itzela izen da, baina nire ustez datorren urtien baloreko da, ez da beste begi batzukaz lortudan guztize. Bai, azkenien bi alditan egon dia bigarren mailan, eta hori ez da oso erraza, atletik ez dan talde batentzako Bizkaia inguruen, ez da, goratzen dute Barakaldo Gonzala bai egin dela urtu batzuk bigarren mailan, baina Amorebieta lortu duena, sekulako izen da, azkenien egotie bi aldiz bigarren maila baten, Amorebieta bezalako talde bat, oso liruragarria izango litzateke danantzako, ez da, Zuzoaz, ez dakit, Andaluzia partera, esaten duzu Amorebieta bigarren mailako talde bat da, Kuk nahiago dugu Malaga eukitzea, ez da? Behitxu Malaga egon inda, Amorebieta Malagaren ordeiz izen da. Beraz, nik uste dute bigarren mailan egotie Espainia osoan meritu edekola eta jentiek ezagutzen duguela Amorebieta ze talde dago edo, nundi dator, eta azkenien badaki Amorebieta talde badala, Bizkaian dagoela, Bilbo inguruan dagoela, eta talde txikitxoa dela, eta bigarren maila batean egotie, meritoria dela, Amorebietan txako, beste talde batzuentzako, meritoria dana, da Championsera eltsi, ez da Atletik baten txako, Championsera eltsi, ja meritoria izango zen, ez da lortu. Tamalez. Eta tamalez, hemen Amorebieta, ez dugu lortu bigarren mailan geratxia. Orduen urren urtien lehenengo ref mailako talde izango da, eta esatie, denboraldi honetan, nor izan da golegilea, hau bai komenteko dugu, ez da, talde guztietan, golegilea, Jauregi izan da 6 golekin, eta gero asistentziak Josu Edorriok emon deuz, 6 asistentzia emon deuz Josu Edorriok, eta urteko honena Edwards biagatuko dugu, ez da, sekulako partiak indeuz Edwardsek, nik uste dute dena mundu duela, nahiz eta hainbeste gole sartu du Jauregi bezala, Edwards izan da niretzako, Amorebietako honen aztakite zer esango zeike, eta atezaina, nola ez Maguna Goitiak sekulako atajada ederrak indeuzela, 53 gol sartu dutxiela, behintzat hor egon dela defenditzen Amorebietako atea. Bai, batez be, azpimarratzie gureneko Jauregin papera, ez da, rola Amorebieta honetan. Jakin jebe bai, partidu asko galdu izen duzela lezinoa gaitzik, baina jolastu den bakoitzien dika Amorebietari goraka daitzela Montxo jolastu den bakoitzien, dinuzulez, pitxitzize zubertatu da gureneko, 6 gol, zifra oso ona, bigarren maila baten jolastuteko, eta jakin je Amorebietak zelako gol eskasi zeuki daben, alan modu global baten ez da. Orduen, zorizontzekoa gure eneko, hori lortziarren, Urdaibaitarra, Amorebietan jolasten, kristolako hori euretzako berak bigarren maila horretan parte hartzie,
Eta datorren urtera begire Amorebieta jarraitzen bada ben eta beste behin aztentzu lortzen bada ben. Urteko honenan arloan, nik ez dakit zeizen bota, 3 dekotez, 3 kandidatu nagusi dekotez, eta, bueno, atletik sale guztizontzako, horrek 3 artien, bik, ezagoztia, bai, hori jokalari zen. Lehenengoa, untxe retiro berri dan Xabi Etxaita, nire ustez horren veteranu edan jokalarizek, alako nivel bat emotie exigentzipien, ze bigarren maile oso exigentzian dize impliketan dau, eta zelan lortu da ben defentsa hori zarratzie, Xabi Etxaitak, logikoki, esperientzize gradu bada, eta beti etxen duzure alde, baina forma ikeragarri baten ikusiot nik Xabi Etxaita, jokalaririk onenakaz lehiatuten horre bigarren mailan, eta kristolako nivela emoten Amoribietan. Beste izena, Unai Bustintza, ekipo barik egoan, neguen Amorebietak kontratu eitzon, eta emondaben nivela handika, 10rekoa izen da. Eta gola sartzen bai. Gola sartzen, Andorran kontra, partidu irabazteko, eta aparte bai, Etxaitagaz parekatuko neban nik, batez be, jokoan eukidaben influentzia hori, ez da, gainera, polivalentzi hori deko Unai Bustintzak, aldeu jolastu lateral moduen, zentral moduen, eta komodin hori izen dabe bai Amorebietantzako. Nire ustez, batez be, Unai Bustintzan denboraldiz edo bigarren parte hau 10rekoa izen da, justo debute banetik eta ona, eta nire ustez be bai, eragin zuzena aukideu Amorebietan hobekuntza horretan, ez da, azkenien Amorebietan be bai paseban, lau zentralet, oza, lauko defentsa batetik, bosteko defentsa batera, nun, bueno, Bustintzak apurtzuet, karrileru moduen ez, baina 3. zentral moduen jolaste ban, apurtzuet partekatute Nuñez egaz eta mugimendu horretan. Orduen maitxo zogona, emondotxo jandrori, eta gero, 3. izena, Sibo. Nire ustez, ankla hori izen da Sibo Amorebieta honetan. Sibo ondo aritu da bai. Oso ondo, arlo defentsiboan asko emoten. Ez da, gustatzen zaidu asko, eta bai denboraldiz ona egin dugu. Bai, Edu Arsek, hobeto hasi zan amaitzu baino, baina denboraldiz ona egin jau. Gentiek, nahi badozkune komentu bendika, Instagrametik aldozkue, bai, gentiek aldozkue Instagrametik kontanteu, bota mesue, endika beti biltzen da horre zur Instagram kontuen. Gainera, bueno, valorazio guzti haue bai komentiko dugu, bai Gernika bai Bermeo eta bai Gernika Sportinena, eta inkluso Lumona, así que ontxe botako dugu hori, bai, bueno, Amorebietagaz geratuko gara, bueno, zeuretzako horrek irurak, ez da? Horrek irurek. Edwards, eta, bueno, ia bestientzako zein izan den urteko berena Amorebietan. Gogoratze bai Amorebieta hori 19. geratu dela, 45 puntu gaz, Mirandes 18. Irabazi indotxon Amorebietari, 49 puntu gaz geratu da, Huesca bai 49 puntu gaz 17. Eta Amorebietaren atzetik, behitxu, Alcorcon 44 gaz, puntu batera bakarrik, Andorra 2 puntura, 43 gaz, eta Villarreal inkluso 43 gaz. Geratu dela, inkluso Racingen kontra, Racingeri ez dutxo itxi playoffak jokatzen, Villarrealbek eta gainera bajatuta egoan. Bueno, guazen zentratzera oin ja bigarren ref mailan, ez da? Bilbao Athletic, Barakaldo ja lehenengo ref mailakoak dire, bigarren ref mailan egon direla, baina guazen gu zentratzera Gernikako taldien, Fran Beltranen taldien, goratuko dugu urrengo urtean Iraizoz izango dela entrenatzailea, baina azken denboraldien Fran Beltranek eroan du taldiek, eta hasi izan gitxi gora bera dezente esango ginke, baina amaitu ez dugu amaitu baino ondo, eta gainera 11. geratu dire, 43 puntu gaz, eta gogoratzea Izarraia bajatzeko playoffetan zegoela, 36 puntu gaz, beraz, 7 puntura, ez da, bajatzeko, eta hori Gernikak ezin dugu egin, ez da, bigarren ref maila baten. Endika, batez be, helburuen ire ustez aurtengo denboraldirako argiz zen zan, ez da, igezkoa gitzien ez bardintzie edo pareko zeuz eraitzie, lortzie. Egize da, taldi oso ondo hasi zala denboraldize, baina gero moten deu pajara antzeko bat demonitzotxoala denboraldiko tarte baten, emaitze eskaz asko, batez be etxeko partidu batzuk sorpresatzat hartuzkue, ez da, emaitze negatibo batzuk etxien lortunikoak. Gero talden dizen kontra, batez be Bilbaoletik enkontra antxegon ginela irudizek eskaintzen bai zeu hori
partidu horretan oso ondo ikusi gendun Gernike, Bilbaotik ezin izeban urbietan irabazi, orduen ikustezan taldiek potentziala bai eukola, bentsete lehiatuteko talderik gorengoakaz, ezta? Baina gero oso irregular ikusi dugu Beltranen talde hau, untxeia taldetik kanpo dauen entrenatzaile hau, datorren urteko zeinak eta horregaz endika, irizoz beste behin ekartiegaz, egize da, aurreko kapitulu baten, Larrazabalegaz egon zala elkarlanien, bigarren entrenatzaile moduen, untxe riendak berak hartuko dauz. Nire ustez apurtxu bet proiektu horri jarraipen bat emon gure jako endika, Erasmus txiki bat eineben bai Larrazabalek eta bai Iraizozek, untxe, Larrazabale kirol arduradun parkatu moduen, volteu da Gernikera, Iraizoz, oingoan lehenengo entrenatzaile moduen, eta azkenien bai bada, bide horreri jarraipen bat emotie endika. Helburue, amestu nahi badugun maila zigotie, baina gitxienez lehiatxie eta saiatxie lortzen errekopako ametxara boltetie, ezta? Bai, oso ikusgarri izen zen Leganesen kontra bizi genune, eta bai Zeltan kontra bizi genune, eta engurtin segidan kanporatu dira, ezta? Gernikarrak ezin izen dabe pasatu lehenengo eliminatori hori, baina gogoratuko dugu indela bi urte nahiko ondo ibili ziela gainera Larrazabalegaz, ezta? Eta gogoratzeko golegiak nortzuk izen dira, ezta? Gernika taldetik gol gehien sartu duzena Mikel Arzaiuz izen da, oso ondo aritu dena gol ederrak sartzen, 8 gol sartu deuz. Atrezaina Altamira, zelan ez, 48 gol sartu dotxiela berari, eta nahiko ondo tapatzen duela gainera bere atean nahi dut esan, ze gainera Gernikarra da eta topera dabil beti Gernikagaz, dena moten duguen jokalari bat da, kapitaina gainera, eta ikusten dugu bai zelan oiukatzen dutxien danari, ezta? Nabaritzen da kapitaina dela. Eta hori, urteko honena, niretzako Gaiaztegi jarriko neik, ze ondo aritu da, partidu desente gokatu deuz, eta Arzaiuzegaz batera golak sartu deuz, naiz eta Arzaiuz moduen ez geratu, 6 gol sartu deuz Gaiaztegi, baina oso ondo aritu da. Nahiko banan dut egon da golan arloa Gerniken egize da, Arzaiuzek kristolako denboraldi zein jauela arlo horretan, golan apartago horretan. Gero ez da islatuta ikusi, ez da, zailkapenien, penia izan da, pena galanta, ze Gernikek bai genere da bela, genera bezala okazio asko, baina ez dugu ze horren beste materializeu, ez da, taldi ondo eltsezan, penia izan da, edalan balantzietan eskasi bi izen gara, orduen datorren urtera begire, Iraizozek lanadeko aspektu klabe batzuk, puliduteko apurtxu bet, formia emoteko, eta ia preparakuntza guzti horrek albadozkun erun beste behin emaitz positibo bat lortzera bat ez bez elkapenen aldien. Niretzako urteko honena indika damen igual apurtxu begeiz hau bizotxiegaz esangot, baina lider natural bada, kristorako esperientzizeko, taldie beti botaten dugu gainien, arpeize emoten dugu beti, momentu guztizetan eta mundu guztizeaz, eta ikusteiako taldirekiko zelako sentimendu dekon, niretzako Altamira. Altamira, jakin dute, egonaz Altamira da Berasaluze, oso ondo aritu da Berasaluze, eta inkluso arberaz bebai, horre die irurek Gernikarrak, baina Berasaluze nahiko txu denbora dauka hor Gernika taldien, eta Altamirak dana moten dugu Gernikagatik, hori klaru dekogu, Berasaluzek eta arberazek nola ez, eurek Gernikarrak izen da, baina Altamirak deko puntu hori apur bate, dana nahi duela Gernikantzako, ez da, honena nahi dugu taldearen txako. Horregaz geratzen gara Gernika kasuen, urrengo urtean gehiago komenteko dugu zelan ez, Gernikan inguruen, eta ea Iraizoz eta Larrazabalen taldea zelan doan bebai, ezta. Eta gero, Bermeoko talderi buruz bebai aritu gara, oso triste izan da, azken bi partida horiek galtzea nola baita, ezta, lehenengo Aretxabaletan kontra 0-0 eta gero penaltitan galtzea, eta gero gainera aurrera Vitorian kontra galdu izan da, 2-1, eta penea izugarri izan da, Aitor Agirrek bere jokalariak komentatu zidan bebai, pena itzela izan zala, Bermiok ez lortxie ascenso hori, edo igoera hori,
sekulako izango zen hirugarren ref maila batera heltzi, ezta? Da gaina gu komentatzen genuen, ia heltzen badadan ez, eta azkenien ez eskoa izan da, ezta? Ba, indik, merezimendu guztizek ibazen Bermiok, batez be playoff horretara heltzeko, denboraldi luzia izan da, maitzan junetorri askogaz, baina azkenengo txampie kristolakoa izan da, urrun ikusi zen gendun momentu baten endika playoffetarako sailkapen hori, baina ez teu etxi, talde bermiotarrak, bizotxagaz jolasten, eta aurrera pausu bat emoten, aurtengo denboraldize kristolakoa izan da, nire ustez ezin jako pegari jarri. Azkenien pausu bi faltan, ezin izan dugu, ezta, eskaileria gorarte igon, palo gogorra izaten da beti hori endika, ze denboraldi guzti bat edo oso bat jolasten duzu, bueno, edo partidu baten edo partidu bitan, ezta? Eta Amorebietan kasuen komente dugulez, apurtxu bet Bermiogaz egoera antzeko bat ikusteot, ezta? Presiñopien jolastu da bermiotarrak, helburu horren beste nahi dozunien, horrek askotan zeure kontra itzen deu, eta tamalez, azkenengo txampan, azkenengo pausuetan jauzin gara, baina askotan jausten zaren nien bebai endika ikesitzen da, ezta? Eta datorren urtera begire, injartxua buelte bigara, helburua bedakigu zen jan, lastandu indogu aurton, eta datorren urtien zergaitzik ez da lortuko. Zergaitzik ez da lortuko, espero dugu baietz, eta Bermio bebai dan amon bierdegu hor hirugarren ref mailan egoteko, egon zalako kasu batean, edo orain dela urte batzuk, eta orain hor dauzelako Bizkaiko Federazioaren dibizio edo maila altuenien zelan ez. Eta hori, bigarren geratu dien gurtien, kasi lortzen dabe, baina ezin izan da, ezta? Eta balorazio moduen bebai komentatzio legian hori izan da, Eneko Basaldua, inkluso nik Eneko Basaldua bera jarriko nuen urteko honena moduen, ze oso handio aritu da, esperientzia dekon jokalaria da bebai, eta atezaina Asier Intxausti, bera Gernikarra dela, oso ondo bebai ibili dela, 24 gol sartu dotxiela bakarrik, eta sekulako geldiketak egin duzela bebai komentatzea, ez dakit ze balorazio egin aldozu, baina Basaldua oso ondo ingurtien, ez da? Banik batez bendika hori esakera famatu dagoena futbolien, ez da? Eraso hon bat, defentsa hon baten oinarrituten dela edo finkotuten dela, eta kasu honetan niretzako bebai, Sociedad Deportiva Gernikan kasuan esan dutelez, defentsak oso ondo, ez da? Defentsak, baina kasu honetan atezainari emongo txat urteko honena, ze azkenien 24 gol oso gitzi die, eta egize da, Bermiotarran defentsia urton oso fin ibili izan dela, baina bere paradazko ikusi dugu zendika, kristolako merituzkoak, eta askotan porteru bat geizo seinaletan da, edo geizo kritiketainako fallo bat etxen da benien delanteru bateri baino, ez da? Eta injustuek izaten gara une horretan. Da, nire ustez, bierdan merezimendu edo omenaldia egon bitzagu bai Altamiran kasuen, eta bai Intxaustien alde, bai endika, apurtxu bete hori zengo da nure omenaldize bai Altamira eta bai Intxaustintzako, bai. Oso ondo, guazen oin zelan ez Gernika Sportineri buruz berba ditzen, bai Gernika Sportine lehen urtean sekulako arrakasta lortu ebala preferentera egoten, lehenengo regional mailan egon zala, orain preferenten dauela, da inkluso geratu dela, helburua bete dugu azkenien, esango dugu bai, 51 puntu lortu duzela, 10. geratu dela, eta hori, jaitzera postuak Etxebarrik limitatu ditu, 32 puntugaz, beraz, horre behatzi puntuko aldea eukidego Gernika Sportinek bere helburu horretaz ez da, eta azaltzea purtsu bat, hori Sportinek behintzat beste urte bat preferenten mantenduko deuela bere buru edo bere taldia. Bai, hendik, azkenen koltsoitzu lortu dugu azkenengo txampan Gernika Sportinek, bertone puntu bako ospatu dugu, tertulia, kristolako Paris izen da Sporting lehenengo horra heltzie, eta gero gainera maili mantentzie, tertulia komente dugu zelako meritu edekon, ez da, Gernika Sporting egin jaben guztize, zelako emaitzak lortu da bezen azkenengo txampan batez be, bertoni momenturen baten bestogu dudeu, ez da, ez dugu zalantzan jarri helburu lortuko zala, permanentzize lortuko zala, eta beti mantendu dugu bebai endika, datorren urtera begire kontuz Sportingegaz, ez da, ze aurtone lehenengo kontaktu eukileu kategoria honegaz, emaitza ezin hobie emon da, lasaitasunegaz helburu lortute, nire ustez denboraldize hasi aurretik danok firmeko gendule ala neltzie amaierara,
panikori pase barik, alane azken momentuko tensiñori barik, eta hori zelaizen irabazi dugu Sportingek, ez da? Egize da, partidu batzutan sorpresaie erundogule galdu dalako, baina beste batzutan sorpresia erundogu onerako, garaipen galantak lortu dizelako estandika, eta hori da merituen jarri behar dugunez, Sportingek demostre deu, nivela sobran dekola maioretan lehiatuteko. Balorazio bai egingo dugu golegileak, Atezaina eta urteko onenari buruz, golegilea nola ez Jon Uriarte oso ondo aritu ala 12 golekin, niretzako onena bai Jon Uriarte bere izan dela, Pichichia eta gainera goialdean erasoko zenbait jokaldi indeuzela, bai, komentatzie, eta gero bat esaina Pello Delgado 57 gol sartu dotxiela bai esatie, beraz, Pello Delgado bai ondo aritu ala bai esatie, ez da? Bai, etik akaso honetan, neupe delanteruri emogotxet, Jon Uriarteri, azkenien Sportingen, despliegue hori edo Sportingen emaitz, azken emaitz hori bere erruan ditza izen da, puntu asko mondotxostaldieri. Ez dugu gure esan, Atezainek ez da bela paradarik egin, ez noa hortik, baina nire ustez kasu honetan beste gauza batzuk baloretan dautez, ez da, jakinle, kategoria berri bat dela, zerako zailtasun edeko zen, edo impliketan da bezen, kategori berri baten golak sartzie, defentsak superetie, eta Uriarte horretan mague izen da, ez da, eta nire ustez dan hori itxizku, zapore oso on bategaz, 12 gol, zifra oso galanta edo politxe da, eta bertotik bebai gure zorizonak, eta nuretzako bebai bera izen da urteko onena Sportingek. Eta bukatzeko, Lumogaz bukatuko dugu, Lumo bebai bere hirugarren regional mailako denboraldien duela, 6. geratuela, 40 puntogaz, hasieran esaten genuen lortu albala, baina azkenin hor geratu da, estankatuta, erdialdien, eta zatie golegilea Amets Galdona izan dela 16 golagaz, urteko onena Amets Galdona bai izango zen niretzako, nire kasuen, eta Atezaina Xabier Goirizelaiak 55 gol enkajatu dituela bai, ezta? Bai, hendik azkenien Lumone proiektu barri hau, emaitz nahiko ona emon deu, ez bier bada emote ban bezain beste, ze bertone denboraldi zezelan azizan ikusitxe apurtzu bete kota altu hauek jarritza guzen talde honeri, baina nire ustez orokorrien baloreta bai lehenengo kontaktu moduen izeteko emaiz nahiko onak lortu deuz taldiek, modu global baten, jokalarizek bai ondinoko formakuntza prozesu horretan dauz. Ia datorren urtera begire ze pasetan dan, ze egize da gauza batzuk zenduen bidizela, batez be partidu batzutan taldiek deskonexio handizek bizizen deuz, eta hori ikusko da ia uda guztiren zier, ia aurre denboraldi horretan bai zelan doatxon talde honeri, brote berdi bai badeko guz, Lumon, demostrezkue nivelon bat emoteko gai badizela, eta ia, datorren denboraldi zen albadan mantendu ez da momentu hon hori partiduz partidu lortzeko, zagaitzik ez, aztentzuko helburu bat. Kasu honetan bai, Sportingen moduen nik bai Amets Galdonari emongo notxon, 16 gol, kristorako zifrie, lehen esan dugulez ez da, transiziorik ez da egon, kategoria honetan esartu zen Lumo senior moduen zuzenien, proiektu barrize, liga berri bat, kristorako exigentzizegaz, eta nivel oso ona emoten, 16 gol horretan ikusten da, estandika. Hori da, azkini, nivel ona eman du bai Amets Galdonak eta zelan ez, Lumoko taldeko jokalari eta Atezain guztiak. Komenteko dugu oin zelan ez, joan gora Gernika Rugby taldera, Saskira bai, azkenen demoraldi oso ona bai egin da biela, bi hauek, ona, behintzat egin dabe esango dinke, ez da, Gernika Rugby taldeak ez du lortu bere helburua, Gernika Kepsek bai ez du bere helburua lortu, eta, ez dakit, bi hauek berantza doaz, ez da, ikusten da berantza doazela. Hasiko gara Gernika Rugby taldeagaz, lehenengo buelta horretan, Getxo izan zela lehenengo esan behar dugu, Unibilua 2, Zarautz 3 eta Gernika Rugby taldea 4, ez da. Esan lortu nahi izana, ez da, lehenengo buelta horretan. Eta gero bigarren bueltan, Gernika Rugby taldea bigarren geratu dela esate bai. Bai, hendik azkenien berton denboraldizazio horretik bai aurreratu gendun, ez da, destentzuen hostien Gernikarran helburue beste behin lehenengo mailara buelteti esala, division donor horretara buelteti esala. Komente gendun bai, esala baperrez egongo, nik neuk bai aurreratu neban kontuz Unibilbauek albanein papel horregaz, azkenien ez deude fraudeu,
ze ja unik oso ondoin geuzek luzaroan, eta ja emaitzak aurton ikusi zen die, Mario Barandiararen eskuz. Denboraldize, Gernikak azkenien falle ez bierzan momentu klabe batzutan, eta horrek aztentxuko postuek koste zen ez da, azkenien gogoratu behar dugu, Getxok, Unibilbauk eta Zarautzek, eine bela euren bidie grupo elit famatu horretara, azkenien aztentxue jokoan aukinaben grupo elit horretara, eta Gernikarrak eskutzik geratu ziren, azkenien berton beha aurratu gendunez ez da, bigarren txampa hori hasi aurretik, baina oso deskafeina hauek geratu zen, ezer jokoan, lehenengo partidu Hernanin kontra, bier bada exigentzirik altuena eukiban partidu hori, Gernikarrak galdu eben, eta hori dela eta Hernanik lehenengo amaitzu ban bigarren txampa horretan. Gernikarruk bizeme bai rol aldaketa batzuk eukidoguz, aurreratu zen direktibak itzin jauela bere postue, direktiba berri bat sartuko da, gitxi barru seguru asko anuntzizeko dana, eta, ia datorren urtera begire, helburu horren, edo helburu horretara bideratzen bagaren beste behin, aztentxue lortzeko, ez da, nire ustez Gernike talde historikoa da, División horren, Espainiako ligan, eta historiko guztizek alik eta goizen egon bierdie. Kompetentzize, ikaragarriz izango da, zelenengo mailatik belenoz jaitzi da, grupo honetako talde badana, eta ia, zelan geratzen ditzen geuzek, ze ez da baperrez egongo Gernikatzeko kompetentzizen aldetik. Ezin da, ez da izango oso horrez egotea, ez da gainera gero eta hobeto doa kompetitibitatea edo, esango dike lehiak eta gero eta hobeagoa izaten da, azken aldizen asko igon da, Espainia mailan bebai, ezin da parekatu Frantzia Inglaterra, baina horrantza doazela esangeik, ez da, nahi dabe bintzate joatik horrantza, duen komenteko dugu bai horren gurtien zer gertatzen da, baina Gernikarrok taldeak lortzen duen helburu hori. Gatza izango dela, bai esatie, zelan ez esan duzune orain arte. Baina, parkatu hendika, baina helduko die aldaketa politz batzuk, nik zeu zer badakit ja, gitzi gora bera nortzuk egongo dizen horre elkarlanien, eta zeu zer aldain igual. Nire ustez, datorren urtera begire, kontuz Gernikegaz, hori komenteko dugu urrengo urtean. Urrengo urtien zondinoko ziote zan, ez da ofizialki anuntzi zeu. Urrengo denboraldi zera begire, ondinoko ez da zer anuntzi zeu, baina bai. Espero da, zozer espero da. Bai, zozer espero da, revoluzio txubet eta kontuz. Hor adi egon behar da, bai, Gernika rugby taldeagaz. Eta Gernika saskigaz, antzerako zeuzer, ez da, Gernika saski bai, nahiko txarto joan da oin urtean, konparatuta lehengo edo azken bost urteetan egin duena, beti Europa mailan egon dela, oin urtean egon da Europa mailan, baina urren urtean ez da gongo, orduan apurtxu bat berantza doa, fitxaketak joan egin dira, jokalari asko joan egin dira, beste gauza batzuk medio ez da, baina joan egin dira jokalari asko, talde apurtxu bat erreforzatu da, baina ez da kalidade berdina, ez da. Ez da zer gertatuko den urren urtera begire edo urren urteetara begire, baina Gernika saski apur bat desinflatu indala esango ike oingo urtean, ez da? Bai, handikata bat ez be, Europako zelkapena ez lortziek, dekon impactu bat ez be arlo ekonomikoan, ez bakarrik kirola arloan, egize da jokalari askok rekisito moduen edo jartzen da bela Europa jolaztie hori dela eta askok aldein jabe taldetik, fitxaje batzuk egon die, nivel oso honekoak, baina beste batzuk bir bada bapurtzu bete ez ezagun hauek, orduen tiro bada airera, ez da, ikusin bir da ia zelan engranetan dizen jokalari guztizek, ia pina bat sortzen badan talde, sendo bat, famili bat sortzen badan, eta hortik alba dizen exitoak eraiki, ez da. Aurtengo denboraldize, praktikamente esan alda, astuteko denboraldi bat okila bela Gernikek, arlo guztizetan, bai Europako eliminazioa dela eta ligan fin ez dizelako ibili bez, eta hori da penarik handizena, ez da, ze azkenengo urtietan, bierba da, igual txarto itxute, aukidozkue, Europako horrenbeste zailkapen lortute, sarri egoten ekinela horretan, aurton taldie ez da izen guk ezetzen dugun Gernike, eta pena bada, ez da, igez bebaiana montañana gazkristolako nivela emon bane Gernikak epsek, aurton, atxera pausu bat emon dela emoten deu, baina noizien behin toketan da, ez da, atxera pausu bat emotie aurrera bi emoteko. Orduan espero dugu transiziozko urte honek gitzienez hori impliketie, ez da, atxera pausu horrek bultzada bat emotie taldieri aurrera bi emoteko datorren urtien.
Bueno, a ber, zelan doan urren urtea, goratuko dugu, Europa ez dugula jokatuko, azken aldi zen goratuko dugu, esan duzun bezala, final erdietan zelan esaten da hori. Final sortzirenetan. Final sortzirenetan, bai hori, eliminatu dela, edo kanporatu dela Gernikak FC taldea, eta gainera, kanpoan galdu gala 87 berrogeita eta etxean bebai galdu gala 79 eta 76, beraz, etxean bebai galtzi ikusten da, zelako kompetitibitate egon dal horre Europan ez da. Bai, hendik azkenien taldiek gero eta errefortzu biedek ez. Peni ezen da, batez be etxeko partidu horrek, ligan bebai ez da, baina batez be Europan garrantziz guztize etxeko partiduetan jausten da, eta emaitz kaskar bat lortzen basun etxien, gero oso gatz jartzea jatzu buelti emoti horreri ez da. Penie, arlo horretan, batez be arlo ekonomikoan, iztezku Europako eliminazioa lehenengo, eta gero zelkapena ez lortziek. Gero ikusko dugu, datorren urtien albagaren buelteu, batez be mentalki fuerti hau buelte bigara, ia lan asko dugu aurretik, aurre denboraldize seguru asko exigentia izango da Gernikarrentzako, eta ia punture albagaren heldu denboraldizerako. Zorionez alde batetik txapelketa bakarra, alanek akortien hartun eukiko dugu ligakoa, gehi gero ia zuberti badagoen eta erreginan kopi albadane jolastu, baina printzipioz ligan esfortzu guztizek aldo guzkarri, eta hori nire ustez puntu onuragarri bat emango taldiari. Eta bukatu behar dugu bai Erabil Gernika gaz bai, eta mundakako atiotxu bat, zelan ez futbol sala bai komentatzen dugulako. Erabil Gernika nahiko ondo aritu ala bai esan behar dugu ingurtien, lehen gurtien igual hobeto, baina ingurtien bai nahiko ondo, orgoian. Hain zuzen ere 5 garren geratu da, 71 puntu gaz, eta bakarri 2 puntura eukideu 2 garrena, ez da, orduan aurrera de Vitoria 73 puntu gaz, Mondrate 73 puntu gaz, Tolosala 72 puntu gaz, eta Erabil 71 puntu gaz, beraz hor egon danak itxatxita, ez da, 5 garren puntutik, 5 garren zailkapenetik, 2 garren zailkapenera danak egon hor, eta Erabil Gernika 5 garren geratu da. Bueno, esango gehinke, taldea, hasi zala apurtxu bat, ez dakit gaizki esango gehinke, eta gero apurka eskailerak egoten joan dela, eta geratu dela behintzat 5 garren. Egia da, beste taldepe bai, sekulako denboraldi egin dabila, eta hor danak egon dizela batera, ez da, edonor geratu esan 5 garren, eta edonor geratu ali izan da 2 garren. Kasu honetan, Erabil Gernikari tokatu iako 5 garren, geratzea. Bai, eta penie da, egize da urtungo denboraldi zapurtzu eta raroa izan dela erabilentzako, ez da egon igezko anparien, baina alan dabe, endikak aurreratu dabele, zelkapenan aldien, maitzo oso honak, montxoz ez da, lortuniko garaipenak, goikaldeko pelotoien, edo tropel horretan sartu da Erabil Gernika, jakinge, lehen esan dutelez ez dela izen bere urterik onena, igezko gaz konpareta, positiboki balore birdan aspektu eda hori ez da. Datorren urterako, partidu askotan jasoniko porrotak apurtzu bete bideratxie, baina nik taldie oso sendo ikusteot, ez dugu ikusi, bera da gure Erabil Gernika, endika, bertone komentetak gendun golfesta harima hori ez dugu ikusi aurton horren beste partiduetan, azkenengo partiduetan egize da gitzinaka bere identidadie rekupereu ebala Erabilek, goleada sendoak sartzen, eta hori da gure Erabil, azkenien ondo pasetan da bentaldie eta geuri bebai ondo pasetara eruteskune ez da. Orduan egia datorren urtera begire endika, ja ikusi dugu aurton, ez izen da urterik onena, hor goikaldo horretan pelotoien tropelien egon garela, ia, datorren urtien apurtxu bet gehiago emoten alba dugun, goiko postu horretan lehiatu eta zagaitzik ez, bultzadatxu handitxu bat lortu aztentxu bategaz. Ia zer gertatzen da bebai, eta gero bebai azaltzi bebai mundakako atiotxu bebai hor dauela futbol salan, eta apurra berago dauela hori bai, Bizkaiko federazioan dauen taldia da, Erabil Gernika profesionalagoa dela esango ginke, baina mundakako atiotxu bebai hor dau, parte hartzen, eta esatea 9 garren geratu dela 35 puntu gaz, lehenengo Mamariagako geratu dela 79 puntu gaz, eta Iturriondo geratu dela 5 garren jaitxera postuetan, edo bajatu dena.
Beraz, mundakako katigetxu bai hor mantentzen dela esatea eta balorazio bat egitea. Bai, berri oso ona danontzako, ezta? Azkenien futbol sala talde biokitzien, ez da maila ezberdin bitan egotie oso nuragarri ze da, ez bakarrik mundakako katigetxuntzako, baina erabilgernikantzako bebai, kanteratxu potentze bat, arrubi potenti bat aldegokin hor, eurentzako jokalarizentzako bebai, izpilu badeke euren burue behitzuteko Gerniken, eta nire ustez, gitzinaka martxan jarri behar den taldie da, proiektu oso interesgarri ze da katiotxun proiektu hau, printzipioz aurton ja helburu nagusi lortu da permanentzia izen zana, eta datorren urtera begire, ia helburu apurtzu bete handiz hauek, ez da, alba dizen jarri edo amets handiz hau batzutara albagun opteu. Espero dugu baietz, untxe dino gulez, deskantxurako momentu edadanontzako, denboraldi guztizek ja maizute deko guz, eta inar berritute gulteu bigara denboraldi barri batera handika. Eta gero bai komentatzea zelan ez, lehen emakumezko referenteak komente duguz, da segurola eta maite zubieta, bai Olatxo Arrizabalaga deko hor bai Urdaibetarra zelan ez pelotan, ez da? Beraz, pelotan zentratuko gara Olatxo Arrizabalaga egin duena, da batez ere zentratuko gara Arrasaten izandako txapelketa horretan, binakako txapelketa irabazi dugula, Olatxo Arrizabalaga denboraldi honetan, hori izan da igual hobeena edo laburki Olatxo Arrizabalagaren urtea biltzen duena, irabaztea final bat, Arrasaten itxaso erasunegaz batera irabazi dugu, eta binakakoan irabazi dugu Olatxo Arrizabalag, beraz balorazio oso positiboa hain alda bai, zelan ez, lehenko urtietan bai indeguen txapelketa guztiak gora ipatuz ez da. Bai, azkenien 10 pelotarize, 10 kirolarize, 10 pertsonie, Bertone broma moduen esatetxagun, ez da, igez elkarriz eta horik egon du nien, aspertu ingo dala horren beste txapelko lesionetan, ez da, kristolako lesio gibida belatxien, beste horren beste gehitzu deuz aurton, ikeragarri jolasten, betiko lez, txarto itxute dekozku Olatxe bebai, beti finaletara heltzen, finalak irabazten, ordune guretzako beste urte bat, beste kristolako urte bat burutu deu Olatxek, zorizontzekoa, geuribe oso arro, egotera bultzate gaitzu bai pelotari honek, pelotari gazte honek, gainera dan gaztiega zendika zenbat txapelketa irabazi da bezen ja, eta goze hori ez jako amaitzen, hori da politzena, ez da kirol honetan, azkenien horren unikoa dan kirol honetan. Eta gero bai komentatzea beste zenbait kirol dauzela, eta zelan ez denak ezin dugu komente, komente dugu denak Urdaibai ingurukoak, bestelako reportaje ezberdinak dituzu bai Eizmendi Telebistan, hain zuzen ere erralia denak grabatu genuela ona etortzanean, Eizmendi eta Armendariz izen ziela nagusi garai horretan, rally guztia eman genuen, beraz hor ikusi alduzue, baina baloratzeko apurtxu bat erralia bere papel garrantzitsua dekola esatie, eta zelan ez, Urdaibai arraut taldeak irabazi dugunean adibidez kontxa, hor egon dela Eizmendi Bermeoko inguruko giroa grabatzeko, euren arrakasta eta jaia grabatzeko, eta gauza guzti horiek dekozue, eta elkarrizketa esanguratsu bat indotzegu atletismo taldeko kida den Ibon Bilbauri indotzegu garai horretan, goratzen zarazu, eta inkluso Arrolapen Mendiklubeko bai gizon eta bai mutilei, lasterkari oso desente dizela, segama izkorri egin dabiela, eta hori bai komentatzea ikusiko duzue Eizmendi Telebistan hain zuzen ere sekulako elkarrizketak gizelako, eta azkenien hor gauzelako emoteko danari visualizazioa bai realizari, bai eskupilota, bai arrauntaldei, eta bai inkluso mendiklubeko edozein kirolariri eta danari. Eta zelan ez, komente dugu zena futbol saski eta rugby, ez da, dizena Urdaibaiko erregeak, esango dike. Alanda handik, azkenien Urdaibaiko altxorra beti dinogu, ez da, gure biosfera politxau dela, baina nire ustez beste pausu bete urruna gugu nintzen, eta kirol eta kirolari guztizek die Urdaibaiko altxorran parte, zenbat gauza deko guzen, zenbat jente, zenbat kirolari potente deko guzen Berton Urdaibaien, kristolakoa da, algen duzen egin igual, 50 programa bakarrik kontetako ez da, bakoitzari buruzko gauza guztizek, eta posik egotekoa, ez da, urton lehen esan dugulez eta tertulia basi dugulez, orokorrien urte biribila izan da danontzako, egize da, borroitzu batzuk gido guzela, puntu batzutan,
baina modu orokor baten, exitoz beteriko urte izan dela, ralize batez be azpimarratu dozune lehen endika. Gernikar guztizentzako, Urdaibaitar guztizentzako, kristorako pasioa pizten da bene kirola da bai, eta zorionez bizirik mantentzen den kirola, gero, klaro dugu, gure Urdaibai arrauntaldiek lortu da ben exito galant hori endika, praktikamente Futbolien Champions bat irabaztien parekoa, ezta? Ordune guretzako kristos arize, antze, Oizmendi telebista bai egon zan, betikolez, Urdaibai eta Urdaibaitar guztizen alde eitzen, eta guretzako endika postekoa, zorizondutekoa, bai kirolari guztizeri, eta bai geure ikusle guztizeri, geure tertulizek ikustiarren. Eskerrik asko zelan, horre gotiagatik, eta guk programa espezialagoa hemen itxiko dugu, eta gehiago espero dozue, eta gehiago gorako bebai egongo gara, bai Anuar Gomez eta bai nine Buendika Becerril kirol guztiei buruz berbaitzeko eta Urdaibaiko kirolari eta kirol klub edo bestelako talde ezberdinei buruz zentratuz zenbait anekdota eta bitxikeri kontatuko dugu zamen bai hurrengo tertulietan. Eskerrik asko horre goteagatik.